Barra egiten dute. Argazki artean sartu behar dugu orain Amara unean, ze argazki bat ateratzen denean beti umorea dago, jarri horrela, beste modu batetara, geldi oraintxe niko argazki ateraz, bueno, argazkiak dira garrantzitsuak gure bizitzan, ez da, edo zer festa, edo zein ezkontza dela, argazkiz osaturiko Amara handi bat egiteko, Eusko Ikaskuntzak hori gogoan hartu du, eta milaka argazkiz osaturiko bankua jarri digute eskura. 3 digitala du izena, eta internetsarean aurkituko dugu, ez da, Arantxa? Bai, eta argazki hauen bidez, Euskal Herriko paisaia, arte, arkitektura, ohitura, festa eta beste hainbat eremutara hurbildu ahal izango dugu. Oraintxe barneratuko gara argazki banku handi horretan, baina gure gomendioa litzateke une honetan Euskadi Irratiko Amara unean zaudeten ontzat, interneta eskura baldin baduzue irudigitala.com elbidean sartzea, eta gure solaskideekin batera, eta gure solasaldiarekin batera, argazki hoiez gozatzea, Juan Mari Zurutuzak, kaixo egunon. Kaixo egunon. Eusko Ikaskuntzako, Eusko Mediako langile ez zara, eta zuzen ere fundazio horren ekimen berri honen, argazki banku honen, parte hartzaile garrantzitsuenetako bat, helburu handiak dituen ekimena, eta egia alda laburteren buruen 1,5 milioi bat argazkitako bilduma egin nahi duzuela. Nahi asmoa bariteko izatea, baina nik uste hori gehiagizkoa gara, gutxiago izango ja, Amaia Kuende, kaixo egunon zuri ere. Kaixo egunon. Eskerrik asko, gure gana etortzeagatik. Zuzara argazki banku honetako katalogazio arduraduna. Bai. Zesan nahi du horrek? Zelan egiten duzu? Beno, ikusiko ez zuten ez bezala, hor webean sartzen baldin bazate, hori da, hemen txegaude ere, hori da, argazkia bakarrik ez daude. Baizik argazki bakoitza bere fitxa daka, eta fitxa horretan argazkiaren datu guztiak aurkituko dituzute, bai izenburua, deskripzioa, loturak, informazioa hori aberasteko, eta hortan gabiltzagu ni eta beste lankide bat. Hori da katalogazio lanean ari zaretenek egiten duzuena, ez? Eta proiektu hau nola sortu da, Juan Mari? Zeren beharra ikusi da horrelako proiektu bat aurrera eramanateko Eusko Ikaskuntzaren barruan? Sortu, berez, Eusko Mediaren helburu nagusia da euskal kulturaren baliabideak, baliabide berrien bidez zabaltzea, ez mundua, ez dakit internet eta alako baliabide teknikoak erabiliz, mundu osoan barraiatzea. Eta argazkiak ere, gure kulturaren ezaugarri bat dira. Eta, gutxo bera helburu nagusi horrekin bat eginez, asmo berri hau sortu zen. Eta horretan ari zarete buru belarri, Bai. Norentzat izango litzateke interesgarri hemen da gizon bat ezautzen denik. Irungoa da, bera, eta zeakato... Kaligrafia hori da. Bai. Gure ere gertatu izan zaigu, katalogatzen egon, eta zuek ere, irudigitala.com. Bai. Ez esaten ari nintzen norentzako dagoen pentsatua batez ere argazki banku hau. Alde batetik, bai argitaletxetara eta ekoizpenetxe zuzenduta dago, beraiek publikatzeko, bere webunetan jartzeko kalitate handiko argazkia bai daude. Ikusiko zute hor, gainera gaiak hain ezberdinak diren, dozein argazki aurkituko dute digitalan. Eta bestalde, guri guzti hori ere. Ze esan dizudan ez bezala, guri gertatu zaigu, bira nire herriko etxe hau nola zegoen orain dela 30 urte. Eta interesanteak dira guztiontzat. Pertsona edo nosar daiteke bilatu, gainera bilatzeko modua oso erresa da, ikusiko zute, eta aurkitzen diren argazkiak eta irudiak... Benetako altxorrak ez da? Altxorrak, benetan, bai, gainera kalitatea ona da, eta interes ezberdina gainera. Kategoria ezberdina daude, arte, ekonomia, etnografia, pertsonaietan aurkitu guk hori. Agian zuek ere ezagun emat ikusiko duzu, ez dakit nik, ez? Gure txantxillo ezaguna hor dago ere. Inauterietan gainera. Bat ikusi du nit, inauterietan da bilenekoa Donostiako inauterietan. Igual zukateratako argazki izango da, Juan Mari. Zu berriagoak dituzu, ez? Gazteagoa zerelako. Hori esan duzu, ez? Gaiak oso zabalak dira, baina denak dira pixka bat Euskal Herriari, Euskal Kulturari, Euskal Ondareari loturiko argazkiak, ez? Edo zer ere ez da horra aurkitzen. Pixka bat,
dakit galtzear dagoen, edo galdu liteken, edo aparteko garrantzia duen dokumentua da hor aurkituko duguna, ez? Bai, hori da gure fondoan dauden argazki guztiek bete behar duten kondizio bat, Euskal Herriari buruzko gaiak lantzea. Bai artea, kultura, paisaiak, festak, eta zu esan desuna, orain ospatzen ez diren jaiak, tradizioak ere hor daude. Hor daude herri txikietako tradizio jekia galduak daudenak hor aurkituko dituzut. Aipatuko dugu, orduan nondik eskuratu dituzuen batzu ez dakit iturria zeintzu diren, Juan Mari, zu tartean izan zarelako. Iturrietako batzu izan zarelako, baina nagusienak, ez dakit, 10.000 argazki, Antxon Agirrek eman dituenak, ez? Euskal folklore eta etnografia sailerako. Bai, guztiz interesgarria dianak, izuk ez komentatu duzuna, bueno, batez ere. 10.000 argazki, Errez esaten da, Argazkiak, claro, horrek atzean lan asko daka. Digitalizatu behar da, katalogatu, eta bueno, asko dira. Bueno, alegia, zuk ez dituzue argazkiak jasotzen gero hemen pantailan ikusten ditugun bezala. Jende asko ez da kontuatzen horretaz. Argazkiak oso politak prozesua adibidez, motela ez, baina bai lana daka. Adibidez, Juan Marik bai ematen dizkigula, eman dizkigun argazkiak behintzate oraingoz, formatu digitalean zeuden, baina bai Antxon, Esatx, Jesus Telleriak, eta kepatxandik eman dizkiguten argazkiak diapositibak ziren. Orduan hor egin behar dena lehenengo digitalizatu, eta hortan pertsona bat dago lanean, eta bere ritmoa nahiko azkarra da. Eta gero beste bi pertsona gaude katalogatzen, argazki guztiak katalogatzen, baina katalogazioa informazioa bilatu behar da, gero datu guztiak kontrastatu eta loturak jarri, bai Aunamendi entziklopedira ikusiko zute, Eusko News aldizkarira, eta orduan ematen den informazioa benetan sakona, zehatza eta oso baliagarria da, uste dugu bentsat, Ja, baina Antxon Agirre bezalako bat, zuen inguruan edukitza ere baliagarria, eta sekulako, ez dakit txolioa esan, baina 10.000 argazki horrela, eta daudenak oraindik. Gelditzen zaizkionak, alegia. Gelditzen zaizkio, baina, bueno, asko bidaiatu, beste argazkiak ez dakate horrako zerikutsirik Euskal Herriarekin, baina, argazki piloa dazka. Jesus Telleriak ere beste 2.000 arte romanikoa, liburuz, Satx argitaletxeak Nafarroako paisaiak eta artea. Bai. Oiek ere bai zuere bai, Juan Mari tartean, gero iparraldekoak epa txandiari hartzen dizkiozue, gehien batean, ez? Eta gero Arantxako estare hor dago, bai, oraindik ez dago ikusgai, ikusiko zute oraindik Arantxa zela agertzen, baina mendik gutxira, bere 10.000 inguru argazki hor ere, egongo dire. Eta argazkilari horiekin zuek jartzen zarete harremanetan, hor sortu duzen argazkilari talde hori, propio aukeratutakoa da, edo hiengana zuek jo duzue, eurek jo dute zuengana, nola izan da lotura hori? Hasiera batean gu jo dugu beraien gana ez. Hasieran, ez dakit, Euskal Ikaskuntzak bazazkan argazkilari batzuk nolabait, nagusiak ez nolabait esateko, eta horien gana jo dugu. Eta mendik aurrera, pixkat ikusiko dugu nola funtzionatu. Hau da hasi den bide bat, ez? Eta gerora ikusi beharko da nola egin, ez? Argazkilari hauek, ez dira argazkilariak, baino profesionalak dirudie, alegia, kalitate oso ona behar da argazki bat zuen irudigital.comen zintzilikatzeko orain, entzuten ari direnen artean, adibidez, esan dezakete, ni baditu bakar batzu kategoriaietan sartuko direnak, baino ez dakit hartuko edo onartuko didaten. Hor, bi gauza da, alde batetik argazki horiek kondizio batzu bete behar dituzte, bai, kalitate honekoak izan behar dire, ze horrez webean ikusten dugun kalitatea bat da, baina gero guk badakagu beste bat, kalitate hobegoa daukana. Eta bestalde Euskal Herriko gai buruz izan behar dire. Orduan, alde batetik gauz horiek, eta beste aldetik ikusi behar dugula orain nola kudeatu olako eskaera motak. Orain arte, Juan Marik esan duna, gu jarri gera harremanetan ezagutzen ditun argazkilari eta profesionalekin, baina orain erantzuna egia esan oso ona izaten nahi da, eta jendea gugana jotzen hasten. Bai, hasi da. Orduan, ikusiko dugu, printzipioz modu berdinan jarraituko dugu, baina ikusi beharko da etorkizunean nola kudeatzen dugun hori. Esan dugun bezala hau azten ari den bide bat baita, ez? Hasierako bide bat, baina dagoeneko zenbateko oinarriarekin abiatu zarete. Zenbat argazki daude orotara, irudigitalan zintzilika, eta zuek maneiatuta esango dugu. Webean gaur egun, bertan 16.830 argazki daude. Baina katalogatuta beste 4.000 inguru daude, eta hemendik gutxira webean gainera astero eguneratzen dugu
weba, orduan asterokituko dituzute argazki berriak. Eta digitalizatuak, esan dizuan ez bezala, erritmoa azkarragoa da. Orduan norbait askagula beste 25.000 digitalizatuak jadanik, baina katalogatu behar direnak. Desente. Eta hendik... Etorriko direnak. Bai. Momentuz eskaera pertsonal horiek nola kudeatuko diren, horren zalantzan zaudete, baina seguru gaude 20.000 horietan, hola, berezik atentzioa deitu dizueten batzuk aurkitu dituzuela, eta gure entzulek idea bat egin dezaten nolako argazkiak diren, hola, etorrita, ze polita edo, ze interesgarria edo, gogoan duzuenen bat. Bai, bira, gu katalogatzen nahi girela, pues, adibidez berezia, txantxillona izan zen nahi tira, dagoen hemen, komentatzen egon ginen. Gero, Donostiako danborra da, noski, hor dago ere, Altxasuko momotxorroa, guk askotan ez genitun tradizio horiek ezagutzen, lesakan jotzen diren toberak, norbait eskondu behar denean, joaten dire mutilaren etxera, eta hor jotzen, tradizio hori galduta dago, gaur egun ez dakit ez da ospatzen den. Badaude argazkiak antzinakoak ere, hain dela urte askotakoak. Gero, Jesus Telleriak adibidez, Eliza bakoitzatik zati txikirena eskintzen digu. Portadaz, tutabeak, karkuak, agaburutxoa, ez dakit, gauz guztiak. Detaliak. Kepa Etxandik, argazki oso polita, Juan Marik, ikuspuntu ederra, benetan Donostiko ikuspuntu ederra. Juan Mari. Atera gehiago ere bai, asko atera dituz, hori da, hiru digitalari interesatu dakiziokenak oiek, Euskarari buruz dienez, batez ere Donostiakoak ekarri ditut. Goen amaietik pasan izkion lehenko egunean, beste berri guztet. Eta, ez dakit, mendia jute zenean, ez dakit, pitineta, Nafarroaldea, aurre atera ditut, eta pasa izkiot. Eta, baina batez ere politenak egin guztiak Donostin ateratzen dira. Gipuzkoarra zara, ez da? Donostiarra igual. Kontua da, zuek daukazuen album hori, personal hori, partekatzea, ez? Eta pixka bat denen ikusgai jartzea, irudigitala.comen, ez? Alde horretatik. Hori da, azken finean da, gure memoria pixkat kontserbatzea, eta etorkizun batean, zabaltzea, eta hor, eskuragarri egotea, jende guztiak ezagun desan, gure kultura, paisaiak eta dena. Eta hor, betirako formatu digitalean ez da galduko ja. Zenbat jenderi egin behar diozuen mesede, Argazki hauek horrela sarean jartzearekin, esan nahi dut, arte grafikoetan dabilen jendearentzat, hau irtenbide ederra izan liteke, ez dakit nongo argazki bat behar dut, eta joan eta hartu egin liteke, ez? Hori da. Gainera, behin erregistratu ondoren, hor erosketa zuzenean webean egin daiteke. Gainera, weba dakana, gure ustez saiatu bera eta hor lanean bai ondo egin nik uste dut horregon garela lanean fuerte web errex bat eskintzeko gure erabiltzaileei. Behin erregistratu ondoren egin dezakete argazkia erosi, beraien kolekzioak kudeatu, beraien kolekzio pertsonak sortu eta hor bere argazkiak edo gustoko argazkiak dituenak hor sartu, ez dakit, txantxillona, pertsonai bereziak, nire pertsonaiak, txantxillo ez dakit zein. Orduan, edo nire herriko ez dakit zein detalle, edo ez dakit zein oitxura, nik ezagutu ez nuena, hori edo norka eros ditzake hor argazkiak, eta ez da gauza zaila, nola egiten duzu hori, bide hori? Printzipioz erosketak daude pentsatuak erakundentzat, edo bai argitaletxentzat eta ekoizpen etxe hoientzat. Partikularrek oraindik ezin dute ikusiko zute, sartzen baldin bazate, ez dago aukerarik zuk modu pertsonal batean erabiltzeko edo erosteko argazki hori. Zein aukera dire webgune batean jartzeko edo publikatzeko. Orduan hori ere ikusi beharko dugu, jende partikularrek eskatzen baldin badigute. Erostea, ber nola egiten dugun. Eskariak ez dira, inbesteako personalak esaten. Hori da. Nola kudeatu ikusiko dugu. Abertze beharrak daude, ze eskakizunak dauden, eta ikusiko dugu. Baina benetan gustu dugu erresa dela eta modu intuitibo batean egin daitekela dena. Gauzak jendeari errezteko, ez da? Bai, navigazioa dena, bai. Dudari gabe hor, argazki banku handi bat izango dugula behintzat bai, esan dugun bezala, orain 16.000 daude, irudigitala.com horretan, laizter 20.000 izan litezke, eta poliki hau gorputza hartzen joango den kontu bat izango da. Juan Mari, zu baina orain argazkilari bezala, Ez Eusko Mediako langile bezala, eta proiektu honetan langile bezala. Ez dakit, ze interesatzen zaizu batez ere argazki bat ateratzera joaten zarenean?
Zeren bila joaten zara? Bueno, askotan, ez argazki baten bila, batzutan bai, baina ez argazki baten bila juten, ez? Ni normalen ikusten hemen kamera emetxeak. Hor daukaztu garri du, bai. Erako diguzu guri ere, edo, Bai, edo ez dakit, Bai, erakizu, Eskeni da, bere bidua, beraz aprobetxatu. Ez guri, baina ez dakit tokiari, edo ez dakit. Bai, Beti biltzen zera poltsan kamera duzula, ez? Horregatik ezatet, askotan jutzezea, dosti paseatzen, eta, edo zer gauza atentzia ematen dizu, eta argazia ateatzen dizu. Eta askotan, etxea dietu, eta ikustezu pantailan, eta oso txarra da. Kendu. Baina beste batzutan ikustezu, eta kontxo, hau oso nugetzen. Eta horregatik, nik askotan ez nezuten argazki baten bila. Ja, momentuan egokitzen bat dizu. Zerbait errepatzen dizu, eta, kontxo, hau izan liteke. Ez dakit zertako, edo nentako, baina normalean horra ateatzen ditut. Eta zenbat argazki izan ditzakezuzuk? Etxian, artxiboan? Guztira ustez 7.500 euro zerbait. Dazkazu. Bai. Eta ondo sailkatuta, eta... Hori izaten da beste bat, atera, bai, baina gero bilazten garenean... Bai, azken, nahiko txukun da, azkal jarrita. Egia esan argazkilarientzat eskarrak digitalizazioa etorri den. Bai, orain artez, nola gorde argazkiak, ez hori izaten zen argazkilarientzat, ez? Bai, izan. Kezketako bat, artxibo egiteko, ez? Zenbat espazio behar den, ez? Azkenean, orain ere, nik 7.000 horrek ere, tamaina behar du, baina, diskoak hartzeu, eta gutxena pizkana betetzen ari da. Baina, ez duzu konparatuko, paperean adina, edo paperean eduki, edo digitala eduki, asko, errexagoa, bai, hori, zantzai gabe. Eta argazkia bakarrik ez du aurkituko, hiru digital argazki banku honetan, argazki dokumentatua agertuko zaigu eren. Nora jotzen duzu informazio hori eskuratzeko? Internet, hori da gure salbatzailea, bai. Askorena. Bai, hori da, argazkilariek hori ematen digute informazio bat, baina gu gero saiatzen gara hor sakontzen eta datu zehatzenak bilatzen. Bai, eta gero gainera, Aunamendi Entziklopedian eta Eusko News aldizkarian ere informazio asko aurkitzen dugu, eta gainera informazio horri lotura jartzen diogu argazki bakoitzaren fitxan. Eta gure erabiltzaileek hor sakatuz gero, joango dire, eta ez dakit Donostiko argazki bat, Donostiko informazio guztia, artisau baten argazkia, Eusko News aldizkarian, aurkituko dute, artisau horri buruzko artikulu. Hemen Lapurdi adibidez azaltzena, Kepa Etxandiren argazki bada, eta intzuzen ere Biarritzeko Eliza, Sant Charles Eliza, eta baita ere portua. Oso argazki polita benetan, Ola, arratsaldeko argazki eder bat, Politak dira Keparenak, Bueno, denak dira politak egia esan, baina bereak paisaiak eta horrela eta argia eta argazki polita ditu paisainak eta bakoitza daka bere ukitua. Bere esparrua, ez da? Arte, ekonomia, etnografia, folklorea, pertsonaieak, ingurugiroa, paisaia, eta baita ere numismatika, emblemak eta horrelakoak ere badituzu, ataletan. Norbaitek nahiko balu, berea zuei eskaini edo zer egin behar du? Gugana joata ikusiko dugu. Hori, eskaintzasko baldin baitugu, pertsona partikularren eskaintzasko baldin baitugu, ikusiko dugu hori nola kudeatu. Printzipioz dauzkagun argazkilariaekin lanen jarraituko dugu, eta hori, pixkanaka. Elbide elektroniko bat duzu, telefonoren bat. Bai, sarean sartu eta hori ikustea. Bai, weba. Ikasuntzaren webean hor informazioa dago ere. Bai, Eusko Mediaren webean ere. Eta... Ni harinez pensatzen egolitekeela entzuleren artean, ez igual bi edo hiru argazki eskaini litzakena, baina ez dakit, Juan Mari bezalako afizionatu bat, edo, igual zu gaztea zara, baina ez, behar bada adin gehiagokoa, eta afizioz, ez dakit, Euskal Herrian ibili dena, batzuk ibiltzen dira, tresna zarrak eta jasotzen, eta beste batzuk, argazkiak egiten, eta ez dakit, agian pakete handiago bat izango luken bati, edo argazki gehiago izango luken bat, interesatuko litzaizuke zuen sarean egotea hori, bai ez? Bai, gurekin harremanetan jartzea, gure helbidea hor dago, info abildua irudigitala.comera idatzi, edo Euskomedian sartu, Eusko Ikaskuntzan sartu, gurekin harremanetan jarri eta itzeingo genuke, nola garatzen, nola kudatzen dugun hori, bai. Bala urteren burua, 1,5 milioi bat argazki sarean ezartzeko asmoarekin, hortze dago irudigitala.com, eta, Euskaldunak nolakoa garen, eta zer egiten dugun, eta ze itxura dugun, norbait jakin nahi bali madu hemendik kanpora ere, hortze dauka aukera, ez da? Baliagarria. Sare bikaina. Eskerrik asko bioi etortzagatik, Asmatxa.
Guztira banatutzen zait, alako gauza triste bat, inoiz edo behin pasatzen badet, ikusi gabe aste bat. Bioz guztira banatutzen zait, alako gauza triste bat. Txagazte pare gabean, apirileko larrosa, izarra bezin diztizarian, txoria bezin jairosa, orantxen baino gusto gehiago, nik ezin ezaken goza, zorionian ikusten zaitut, nere bihotzak haupoza, orantxen baino gusto gehiago, nik ezin ezaken goza. Zorionian ikusten zaitut, nere bihotzak haupoza. Aldidak zuantzik ematen, nik zaitu dara nahiago. Aimarinelak gabilunian, izarra baino gehiago. Nere onduan zauzkatalako, ozen zoraturik nago. Zu ikustiak alegratu nau, triste negoen lehenago, nere onduan zauzkatalako, oze zoraturik nago. Zu ikustiak alegratu nau, triste negoen lehenago. Betiko pentsamentua, nere kontrolagarria. Zugabetan dik ezin bizi naiz, esaten dizuten gilea. Zubazinak arbola eta, ni banintzak etxomilea. Nik zuzina den arbol hartan txen, egingo nuke karilea. Zubazinak arbola eta, ni banintzak etxorilea. Nik zuzina den arbol hartan txen, egingo nuke karilea.